Behin saioan jorratuko ditugun gaien aurrerapena eginda, Oñatitik abiatuko gara, izan ere asteburu berezia izan dute bertan eta berezia oso atzoko eguna ere. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak aurten Oñati aukeratu du 7. Euskal Diasporaren eguna ospatzeko. Eta horretarako motiboa, badakizue zein izan den, joan den astean Iñaki Galdosi egindako elkarrizketan kontatzen genizuen, aurten 50 urte betetzen direla, Boiseko Unibertsitateko ikasle eta irakasle talde bat Oñatira etorri zenetik, badakizu euskara ikasi eta euskal kulturan murgiltzeko asmoarekin. Txomin Mabina, kaixo, arratsaldeon. Kaixo Goiatz, arratsaldeon. Konta iguzun zu ibili zinen atzoko ekitaldietan, atzoko eta asteburuko ekitaldietan. Hori da, baina atzoko ekitaldixan berremun aurretik, izan be asko entzun geben eta asko ikusi geben Oñatin Euskal Diasporaren egunian, goazen egu bakoitzera, izan be zuk zeuk aipatu duzu, Iñaki Galdosek idatzi dauen liburua, Amerikarrak Oñatira etorri zianan 50. urte horrenan arira idatzi dauen abentura bat baino askoz gehiago liburua, eta guk liburu horren aurkezpena jaso geben egu bakoitzean. Jendaurreko aurkezpena hortxe ikusten zabitzain moduan Santana Antzokixan izan zen aurkezpen hori, eta ikuspina piztu eben Oñati Arrugari batu zian Antzokixan bertan, baina baita egunotan gure artean ibili dian Amerikarrak be. Eta aurkezpenian parte hartu eben besteak beste, 1974an Boiseko Unibertsitatekoak Oñatira etorri izanan sustatzailean Pat Bieterren semiak, Jon Bieterrek, Boiseko Unibertsitateko irakaslia da bera, eta 12 urte zituela etorri izan 1974an Oñatira bere familia danakin. Berak azalduen moan, aita Pat Bieter etzan euskalduna, ez eukan euskaldun jatorrixa, bai ordia bere amak, Eloisa Garmendiak, eta horrek piztu eben nolabait aiagan euskal kulturarekiko interesa. Horren ingurukoak galdetu gotzan berari, eta baita, nola gogoratzen dauen, ezta? Oñatin einjako egonaldi hori. Eskerrak eman behar diogo ere amari, ze aitza esan euskalduna, baina amaren bidetik mundu hau ezagutu zuen eta enamoratuta zegoen. Bai nere amarekin, baina baita ere euskal kulturarekin. Orduan, bera betidanik ikuspegi zabala zeukan eta idea hau taka, pizkanaka, gero bera hona etorri zan, Arantzasun egon zan, bai iparraldean ere bai, eta konturatu zen zerbait egin behar dugula. Eta Iñaki aipatu zuena, hortik aurrera hainbet pauso pizkanaka, zaila da, garai hartan, erozein garaian, garai hartan ere bai, pizkanaka lortu zuten, eta hemen gaude 50 urte pasatu gero. Beste mundu bat zen, Oñatin, Amerikanoak hone etortzea behatzen nabute, Marstik etorri ginean olako zerbait, ez da? Zan, behiratzen, eta jarraitzen behiratzen. Ez da, ta, ez da hit. Edo zein, ez da nola esplikatu. Martzianoak, ez da? Martzianoak, oixe, esan duzuna egia da. Eta baita ere, zan, iluna, ez da izan, baina garaietan, oraindik Franco bizi izan, eta etorri ginean, herrian sartzen ginean, bai aurrean, eta atzetik, bi autobusa, eta guardia zibilen, bat aurrean, beste bat gure atzetik, zaintzen, zeatik, bomba batzuk, zan hontzen jarri zutenak, eta desberdina, guztiz, niretzako kultura guztiz desberdina, izan egoera, baina baita, ze lagun handiak egin genituen, ze ondo pasatuen, negarrez etorri nien agurtzeko familia lagunei, eta berriz negarrez hemendik ateratzen ginean. Hemen be, jente pila bat agurtu duzu, ezta? Itzaldixa liburua bukatu, liburuaren aurkezpena bukatu, eta jente pila batekin elkartu zara. Bai. Saiatzen gara, ahalik eta gehien hona etortzea lagun minak dauzkagu, baitan ere amaztea, Naparratik, bere gurasoak, Nafarroan jaio ziren, eta orduan saiatzen gara ahalik eta gehien hona etortzea, eta baina beti da zeu zer aberatza, ez da gauza beri bat.
Eta batzuk ez dut ikusi urte askotarako, eta orduan niretzako esperientzia aberatsa da hona etortzea lehengu lagunekin berriro harremanetan jartzea. Hor gainera hemen, sorpresa bat eta dan eroan duzu, zezuk aipatu duzu, nekez taldia, zeuendako garai hartan sekulakoa zela, Beatlesak ziala, gaur nekezeko kide bat ezautu duzu? Hori da, niretzako izan Beatles baina handia hua. Nekez, bai, horretzen naiz, oizean banda ospetsuena, dantza egin genuen, eta bai, guretzako, hori da, nekezan, bueno, bai, hori esan dizut, Beatles baina handia hua. Eta gaur hementxen. Bai, gaur rentxe, hero bat da niretzako oso aberatsa, oso. Horiek Txomin, egu bakoitzean Iñaki Galdosen abentura bat, baino askoz gehiago liburuaren aurkezpenaren bueltan jasotakoak, baina guazen orain atzoko egunera, guazen Oñatiko eltziara, izan ere bertan izan ziren ez da Euskal Diasporaren eguneko ospakizunak. Bai, eta hori besta kasualitatea, izan behar dalako, Boiseteko Unibertsitatetik etorri zian lehenengo lehenengo taldean, eta ondorenguen bakaukaleko eta bizilekoa, garai baten eltzia, gaur egun eltzia dauen, eraikin izan zala, baina garai bateko itxuriakin, eta esan behar da, atzoko ekitaldixan, azteko eta behin ordezkaritza instituzional zabala egon zala, hortxe ikusten dugu, Imanol Pradales lehendakarixa, legebiltzarreko lehendakari bakarratxo tejeria begon zan atzoinatin, Mario Barritxena sailburua, Ander Caballero, Europar Batasuneko eta Kanpo Harremanetarako idazkari nagusixa, eta Gorka Alvarez, kanpoan dan Euskal Komunitatearentzako zuzendarixa. Izaro Elorza alkatia buru, Oñatiko udaleko ordezkaritza bat begon zan bertan, eta baita Boiseko Unibertsitateak Oñatin antolatutako ikasturtietan parte hartu ebein hainbat estatuatuar eta arein zenidiape esan dugun moduan, hainbat ibili diagun oitan Euskal Herrixan, 55 inguruko taldia ibili da batera eta bestera. Jende ugari, herritar ugari, ordezkari politiko asko, ekitaldia bera nolako izan zen? Kepa Errastik gidatutako ekitaldia izan zen, eta eltziarekinaren kanpoan eta barruan mugitu zian ekitaldi horretan ziar Boisekoak Oñatira etorri zianeko hainbat pasarte gogoratu zituztelako. Zela heldu zian egune hori bera zela ibili zian, euskara eskoletan zela ikasten ebein, euskara zela ikasten ebein, gero entzungo moduan, batezbe, esaldi bat, zelakoak zian orduko jaixak, zela harremantzen zian, Oñatiarrekin zelako izan zen, kultura talka hori baita. Eta, horrei danak irudikatu zituzten, era batera edo bestera, eta gainera esan behar da, ikuskizun luze horretan ziar, era batera edo bestera baita be, Oñatiko kultur talde, eragile eta norbanako ugarik parte hartu ebila, musikarixek, dantzarixek, bertsolarixek, saskibaloi jokalarixek baita, horrek danek hartu zituzten, eltziako hainbat txoko esan dako moduan, batetik bestera ibili zialako. Eta behin ekitaldixa, behin eltziako ekitaldixa edo ikuskizuna amaituta, San Lorenzo ermitan izan zian, nola baik egunari buruzko edo egunari narirako hitzaldixak, Imanol Pradales lehendakarixak esaterako, diasporako euskaldunen ekarpena goraipatu eben, esanaz, milak eta milak euskaldunek han eta hemen munduko bazter guztixetan egindako ekarpenari esker, gure hizkuntza eta gure kultura nazioarteko dimentsio batera eraman dugula, danak elkarrekin, eta Boisekoei ere, egin otzain referentzia, lehendakarixan hitzak entzungo ditugu, eta baita Oñatiko alkate Izaro Elortzan hitzape. Osik egoteko eguna da gaurkoa, izan ere duela, esan bezala, 50 urte azaldu zen hemen Oñatin, 50 lagunez osatutako talde bat, Pat Bir irakasle boizitarrak bultzatutako euskaldunen talde bat. Helburua aberrira etortzea zen, kulturaz gozatzera, euskara ikastera, eta hala egin zuten. Bueltan ikasitako guztia Ameriketara eraman eta euskal haziak ainaren zituzten beste behin ere. Hazi berrituak ziren eta sustraiak ondo errotu ziren. Eta ezagutzen dut Boisi, 5 aldiz egon naizia da. Ez da azkena izango, espero datorren urtean ere ara joatea. Eta han bizi den euskal auspori benetan ikusgarria da. Esan eguna bera eta ekitaldixa oso politia izan dela, oso emozioz beterikoa, eta arrazoi printzipala hoixen da, oindala 50 urte etorri ziala Amerikar batzuk, Boisitik ona ikastera,
Eta, bueno, 50 urte guzti honetan, bertan jarriako hasitxo horrek, fruituak emuten jarraiketan dagoela gaur ikusi da, eta ikaragarri politia izan da, bai. Ez hogetan zeben zuk histori xau dana? Ez auketan eben, ez zehatz-mehatz, baina bai, ze gainera haietako bat oinatin geratu zan bizitzen ez da, gero, gaina kasualidadez nire irakaslia izan da, eta bera beti komentaien eben, apurtxo bat, nundik etorri izan da, zela etorri izan. Eta bai, gutxi gora bera bai, baina gisa da, aurrekuan liburuan aurkezpena dukik ebenean bebaita, eta inakik ez, kontauta zehatz-mehatz apurtxo bat testu ingurua eta asko sobetu ulertzen dozula zelako zailtasunak eta oztopuape egon zian Augustixa martxan jarteko, eta zelako aberatza izan da, hostian ez bakarrik oinati arrontzat eta jasoduna, baizik eta euskal diaspora osuari eragin xauen egitasmo bat izan zala, eta benetan politia eskertzekoa eta zoriontzekoa. Aipatu duzu Txomin, duela 50 urte martxan jarri eta 5 ikasturte iraun zituen programan parte hartutako 55 lagun inguru ibili direla egunotan gurean, eta horietako hainbaten hitzak jasotzeko aukera ere izan duzu. Bai, 55 lagun parte hartzaileen eta euren zenideen artean esangoek, ez da? Esan behar da, euren artean, danetarik topau ahal izan dogula, oinatira sarri itzuli dianak orduz geroztik lehenengo aldiz, oinatira itzuli zianak, oinatin bertan edo inguruan bizi izatera geratu zianak, kasuistika oso anitza, askotarikoa, eta azken hori da, esaterako, hau da, oinatira etorri eta gerora bertan edo inguruan geratu dianan kasua da, Sheila Fritzen eta Scott Stevensonen kasua. Sheila esaterako, etzan lehenengo taldiakin etorri, etzan 1974an etorri, bigarren taldiakin baizik, 1985an eskondu zan oinatiar batekin, eta ordutik bertan bizi da. Scott be, Euskal Herrixan geratu zan, baina kasunetan kostaldian, entzun daigun euren hitzak. Urte bat oso ragarrixa, oso berezixa, oso ondo biliginean, oso raro esan zen, eta justo politikako asunto orduan oso zaila esan zen. Baina, aiau ginean, atzeko kale jaixak ziren, eta zan, nore etorri gara, jente bana kalean, eta danza, eta kantua, eta oso politzia. Eta urte hau zua, oso ondo biliginean, jente asko saltu gemen, eta mengoa jente asko ekin biliginean, eta oso gustora. Eta egun honeik, zela zabitz bizitzen, ez? Eure herrikidiak, Boizeko herrikidiak ona datoz, zelakoa da bitz izaten egun honeik? Oroitzapen asko pentsatzen dut, ezta? Bai, jente asko karri dute argazkiak eta kontuak, eta gero, hemengo jenteak berriro elkartu, eta batzuk etorri dira, aurretik batzuk, 50 urte etorri barik ziren. Gu etorri ginean, ointela 58 urte. Eta gure taldeko batzuk, hau da, gaur da lehenengo aldiz bueltau dira. Eta oso pozik gauz, eta oso egun politia gaurko eguna, sorpresa izan zen danentzako. Ez gekizien ez. Ez egitzuen gaur hau egongo zanik. Ez bapez, eta oso politia izan da. Ondo izlatu dabe zeuen historia. Ondo reflejau dabe, ondo izlatu dabe zeuen. Bai. Keller bat biba zotan, hau zan lehenengo gauzia kasi. Geixenak uste dut. Batzuk bakarik hori kasi zuten. Zu lehenengo taldean etorri zinen oinatira, nola gogoratzen dituzu garai horiek? Oso gari politxe zanetzako, oso bereizisa, nezan lehenengo urtie etxetik kanpo, eta hainbeste kilometro etxetik aparte dute, baina oso esperientzia oso aberezgarri izan. Eta hori atza behire, geixa hondekan. Eta ikusten dugu zuk euskera mantendu dozula? Bueno, azkenien, eskondu naiz, ondarruzar batekin, eta ondarru bizi naiz. Behitu. Bai, ixe bertakoa. Hori da, oinatiar batekin ez, baina ondarrutar batekin. Bai, azkenien, ondarru jaixizan ezautu eta bakizu, beste historia. Eta ordu hartan ezautu zeben edo gerora ezagutu zeben? Gerora. Gerora ezautu zeben. Bai. Ikusi dugu kuadro bat, gaur hemen izan da baita, eta zeu marraztu zeben, ez da? Bai, neko egin bozetok, eta gero bi laguntza egin neukan eitzen, beste bi ikasle, Mike Brunel eta Tim Wilcom, bat Tim hemen dauela, Mike ezin jan etorri, eta, egin zen Aita Luis, Benediktinoko bat, egin zen taberna barrixe zala, eta nahi hemen zehose bere etxixak paretan epintxeko kuadron bat edo, eta niri kontaktuen jarri zan da. Iniban proiektu batzuk, bozetu batzuk, eta beha aukertu bat, hau aldaketa batzuk erin oztan, eta azkenin, hoxe da.
Atzo zabaldu egin baita heltzian, esperientzia ura, argazkian, dokumentutan eta testutan jasotzen dauen erakusketia, eta garai bateko argazkixetan kuskusatzen harrapatu genituen gure ondorengo bi protagonistak, Julie Txakartegi eta Chris Fenley. Julie and Chris, we have found you looking at the pictures because you are in these pictures. Who? Our program. This was our program. Our year. Our year. Your year. Your Yes. promotion. Yes. And this is me. And that's me. That's Chris. And that's Chris. And how many thoughts of that time have you remembering right now? How many facts? How Oh. many? Many. Too many. Yeah. It was a special time for you here. It was. It was. My husband and I were dorm advisors to these students. We came in 78 and we returned to Boise, Idaho in 81. And then we retired and we've been in Oñate since 2018. So you have a comeback. Yes, yes. We love it. We left our hearts here. And you too? You, No, I came back 2 years ago. Was the first time. So it was like 41 years, 42 years since I've been back. And that was the first time. And Oñate changed dramatically. But I love it here. Lots of memories, lots of friends, people that we met on the original program. Everybody's older, but we all still remember each other on the streets, and it's just really fun. And this program changed our lives. Yeah. Completely. In which sense? Everything. Everything. You know, I sent my son on the USAC program, and he went to Madrid. And, you know, and my brother was on the first program, but we've made our kids go abroad and learn how to be international. And without doing this program, that would never have You happened. wouldn't do that. Yeah. Egon zan Baiarbe, Oñatira ikastute bakar baten etorri biharrean, bi aldiz etorri zanipe, Ross Corbett izan zan euretako bat. La gente nos trata buenísimo, porque nosotros éramos una cosa bastante extraña para la gente y nos trataron con cariño y benignidad y todo. Nos trataban muy bien. Y tú volviste a los 2 años. Sí, a las 77, sí. Con el mismo programa. Sí, con el mismo programa. ¿Te quedaste con ganas? Sí, creo que hay una parte de Oñate en mi alma y por eso... ¿Y has vuelto después de haber ido en el 77? Sí. ¿Has solido volver a Oñate? Ya, 2 o 3 veces, porque un amigo mío que se llama Mike Brunel, él también estuvo aquí 2 veces, en 74 y 75, y se casó con un chico de Oñate, se llama Bea Cortabarria. Txomin, atzo mingaina dantzan hizkuntza ezberdinetan jartze egokitu zitzaizuen, Esan duzu, programako parte hartzaileren bat senideekin ere etorri dela oraingoan Oñatira. Hori da, Susan Eker, esaterako bere alabiakin Shannon Ekerrekin egon zan Oñatin, egon da Oñatin, eta amaren eta alabaren arteko hitzak be entzun ditugu. Oh, it was dark and I felt like I was walking into a foreign country, which I was. But we were walked up the steps and into the cafeteria and they fed us. The next morning was really wonderful. I looked out my window and there was a caserío, it farmland, and I thought this is going to be a really special year. And it was? Yes, it was very special. And I'm not Basque. I knew a little Spanish, but just to be part of a culture that was so tight, both in the United States and over here, was really special. I learned so much, and I have had Basque friends at home in Idaho, but to be absorbed into this community was really an adventure and very special.
That was 50 years ago. How you came back after so many years? Is the first time you are in Oñati, or you have been before? I have not been back. It's been 50 years. It's many changes in Oñati. But you know, the feeling is still here. That openness and that warmth and interest. I worry about how we affected this town when we came. Wow, 80 or 90 Americans descending on a small town. But I think they came to love us, and we came definitely to love them, the people here. Shannon, how many times have you heard your stories about Oñati when you were a child? Yeah, I've heard about this program my entire life. I don't think I can remember a time where I didn't know how big of a part of my mom's life this program was. And it was very much, she inspired me, her experience here, to do a study abroad program of my own when I was in college. So I've heard about it for years and years and years. And you have decided to come with your mother. Yes, to come and see all of this. And this is my first time in Spain and my first time in the Basque Country. And it's beautiful and people are incredibly welcoming. And this ceremony was totally heartwarming and it was amazing. I didn't expect this. No, not at all. And Oñati is as your mother told you it was, or? I would say so, although she keeps saying it was much smaller, and it's pretty small now, so I'm having a hard time imagining it being even smaller. Txomin, norbaiti duela 50 urteko gertakarien inguruko interesa piztu baldin bazaio edo gehiago jakingura badu, aipatu duzu erakusketa bat ere badagoela ikusgai, ezta? Hori da, heltzian dau, erakusketa hori ikusgai hilabete danean zehar, eta hordako baitabe interesadakonak Iñaki Galdosek argitaratu duen liburua. Primeran, tira Txomin, eskerrik asko honen guztiaren berri emateagatik. Dudabarik ikusi dugu, aurretik antolatzaileek ere sekulako lana egin dutela, asteburu haue prestatzen, eta ez da erraza, asteburuan zehar eta bereziki atzoko egunean zehar jasotako guztiak ere, bain denbora gutxian laburbiltzea. Eskerrik asko. Zauriko jat.